Ez nahi sartu, ze lotxa matezian mendik pasatzia, ikusi den nahiko beteta zegoela. Espero de Xabik esnatu zaituztela. Ez dut ikusten, Xabi. Bueno, euskararen transmisioaren baitan, ni nator emigrazioa eta euskararen arteko koska horri buruz hitz egitera. Ez naiz zue bezala aditua eta ez naiz honetan ikasia, baina urte batzuk badaramatzat gai horren inguruko kezkarekin eta nire bizitzari lotua dagoelako ere, arreta berezia jarri izan diot gai horri, eta gainera suertea izan dut eta suertea daukat, oraindik eta gaur egun ere ibiltzen naizela emigranteen problematikaren inguruan, gehiago ibiltzen naiz Francoren garaiko emigrazioaren ikuspegi historikoaren berrikuspen bat egiten, baina oso lotua dago ikuspegi horri gaur egungo emigrazioaren arazoei ere. Gauza asko errepikatzen direlako, gaizki egindako gauza asko, bai Francoren garaiko emigranteekin eta nola oraingoekin ere suertea daukat, baita ere Euskal Herri osoan ibiltzen naizela etxe regionaletan, Casa Extremadura, Casa Andalucía, Palencia eta holako lekutan, euskaldunok oso gutxi bisitatzen ditugun lekutan eta barrera psikologiko handia eraiki dugun zentro horietan, eta garai batean etorri zen etorkin jendearekin, eta baita urrengo belaunaldiekin ere, haien seme-alabekin eta bilobekin ere, egoteko suertea daukat, askotan. Orduan, nire bizipenak, beraien ahotik, Frankon garaiko etorkinen ahotik entzun izan ditudanak, eta beraiekin konpartitu ditudan hizketaldietan, eta oraingo etorkinen inguruko lanen bueltan parte hartu izan dudan esperientzia guzti horri esker, nire ikuspegia eraikitzen jun naiz. Orain dela 10 urte inguru liburu bat idatzi nuen, Rio Mundo izenekoa, novela bat, eta bertan nobelatzen nuen nire familiaren biografia. Ni nahiko alperra naiz, eta asko kostatzen zait horrelako lan luzeak egitea, eta liburu bat lan konsiderable bada, ordutik bestera batera ikusten ditut idazleak, naiz eta liburua txarra izan beti izan honek hartu du lana, sartu ditu ordu pilo bat hau idazten. Baina egiten ditudan gauzak, ia beti egiten ditut motivazio bat dudalako hori egiteko eta baliagarria izango delakoan. Orduan horrek ematen dit indarra lan horiek egiteko edo hartzeko. Novela hori idatzi nuen, ikusten nuelako euskaldunen artean begirada distorsionatu bat zegoela Francoren garaiko emigrante jende horrekiko. Eta Euskal Herrian garai hartan sortutako zatiketa kultural eta politikoan bizi garelako oraindik ere. Zatiketa politiko eta kulturala nun elkar bizitzari traba eginez, bi mundu bereiztuta gauden, oraindik naiz eta hori asko matizatu daiteken, kulturalki eta kasu askotan, hain justu Eibarreza izango segurazki kasu horietako bat, baina politikoki ere koinziditzen dute bereizketa horiek. Alegia Euskal mundua
eta horri oso lotua mundu abertzalea, eta erdal mundua eta horri oso lotua mundu ez abertzalea. Iruditze zait, zatiketa horretan bizi gerala, eta Euskal Herrian oraindik ere, egongo dira milioi bat, milioi tardi persona, euskal kulturarekiko eta hizkuntzarekiko ere, kontzientzia bat garatu ez dutenak, eta ez dakitenak Benito Lertxundi jaio zenik ere, edo Mikel Laboa jaio zenik ere, ez da. Horrelako adibide konkretu bat jartzeagatik. Hamarkada askotan, naiz eta portal berdinetan bizi izan, bereiztutako bi mundu izan gera, eta ez dut uste lortu dugunik bi mundu horien arteko transmisio bat, joan etorriko kultur transmisio bat, eta horren baitan hizkuntza transmisiorik ere. Horrek zailtzen du oro har gure elkarbizitza, eta ez dut uste Euskal Herrian elkarbizitza normalizatu bat egongo denik, ez kulturalki, ez politikoki, bi mundu horien arteko harremana naturaltzen ez den bitartean. Horrek motibatu ninduen liburu hura idaztera, batez ere euskalduneri begira, erdaldunekiko dituzten aurreiritzi eta klitxe eta prefabrikatutako irudi, zenbait irudi puskatzeko, ezta? Eta oinarrian egiten dudana da, nire familiaren historia kontatu, Frankoren garaian Euskal Herrira etorri ziren milaka eta milaka familia horietako baten adibide gizara. Ni holako familia baten semea naiz, 1982an jaio nintzen Urretxun, nahi nun konprobatu, ia kaso egiten naizeraten, edo ondo konserbatzen naizen. 72an jaio nintzen, 53 urte dauzkat, eta Urretxun jaio nintzen, Mantxurriano, Koreano, Belarri Motz, Ezurbeltz, Maketo, trenak ekarritakuak, horietako familia horietako batean. 7 urtera arte bizi izan nintzen Urretxun, eta Urretxu Zumarragan etorkin asko ezarri ziren Frankoren garai hartan, normalean tren sare estatalean geltoki bat zuten herrietan errezagoa zen olako jendea iristea, eta kasu honetan Zumarragara milaka eta milaka etorri ziren bizitzera. Horien artean nera aita eta nera ama. Nera aita etorri zen Zamoratik eta nera ama Extremaduratik. Ikastolan ere asko ginen, ni bezalakoak, eta beraz guk ikastolan, jolas garaian, ikastolatik kanpo ere, gazteleraz hitz egiten genuen, normaltasun osoz. Etxean ere gazteleraz hitz egiten genuen, aitak ikasi zuen euskeraz, ni jaio orduko, nerekin euskeraz egin ahal izateko, bere kontzientzi individual horri esker, gau eskoletan eta ikasi zuelako, eta motivazio politiko batekin, eta ama berriz, beste asko bezala, euskaltegitan urte pilo bat egin da gero, arraia nerea da, eta holako gauzak bakarrik esate zituen, hor liburutan agertze ziren esaldiak. Baina ez zuen agilidade gehiago hartu euskararekin, eta beraz, amagatik batez ere, etxean gazteleraz hitz egin izan dugu normalean. Etorkin haiek etorri ziren Frankoren garaian, diktadura militar batean, diktadura frankista, nun herri honen eskubide linguistikoak eta nun herri honen kultura erabat zapaldua zeuden, zapaldua egoteaz gain
ez zeukan onarpen ofizialik, eta euskal kultura, euskal usaina zuen oro persegitua zen, eta horrez gain desprestigio egoera handi baten baitan bizi ziren euskal hiztunak ere. Desprestigio egoera bat nun euskaldunek euskalduneri ere parre egiten zieten, baserritarrei buruzari naiz, gazteleraz ondo hitz egiteko gaitasunik ez zutenean, eta oro har euskerak ez zuenean gaur egungo ez onespen sozialik, ez bestelakorik ere. Kontestu horretan iritsi ziren, niri gustatzen zait esatea, Gernika kultural baten hondakinetan, eta Gernika ez delako bakarrik milaka hildako, eta Gernika esaten dudanean, esaten dut Frankoren garaia, Gernika kultural hori da, oraindik ere pairatzen dugun egoera bat, nun 4 hamarkada luzetan milaka euskaldunek bere hizkuntza galdu duten egoera anormal batean bizi behar izan dutelako diktadura horrenpean. Eta oraindik ere, naiz Gernikako etxeak eraikitzera iritsi ginen, berreraikitzera iritsi ginen, fisikoki eta arkitektonikoki, oraindik ere intangiblea den guzti horretan hondakinen artean bizi gara, ezta? Bueno, oraindik ere bizi bagara, nire iritziz hondakin horietan, Frankoren garaian pentsa dezakegu ze egoera linguistiko eta kulturaletan zegoen Euskal Herria, eta Euskal Herri hortara iritsi ziren, 1,5 milioi pasa erdaldun Espainiako beste lur batzuetatik. 7 urte nituenean, Zumaiara joan ginen bizitzera, eta Zumaian desberdina zen egoera. Zumaian ez zegoen hainbeste etorkin, eta ikastolan ere gutxi batzu bakarrik ginen etorkinen seme-alabak. 4-5 edo ginen, 30-etik. Eta hasi nintzen sentitzen, ni nintzela desberdina, ezta? Ez nintzela besteak bezalakoa, ez neukan besteen erreztasunik euskaraz hitz egiteko, eta hainbat egoeratan larri sentitzen nintzen. Batetik, gu ikastolakoak ginen, beste batzu ziren eskola nazionalekoak, beste batzu mercedariotakoak, eta besteak monjetakoak, 4 eskola geunden Zumaian, eta ikastolakoak eta eskola nazionalekoak eta ibiltzen ginen elkarri harrika, eta gu jute ginen mantxurriano, koreano, maketo hoien auzora, eta harria botatzera jute ginen, gerrak egitera, eta haiek ere etortze ziren gu geunden lekutara, eta haiek ere harria botatzen zizkiguten, eta hola hostiaka ibiltzen ginen, ia egunero, ezta. Kulturalki bereiztutako aurrak ginen, eta identitarioki ere bai. Herri txiki batean, elkarri harria botatzen genizkien aurrak ginen, bereizketa linguistiko baten guda hortan, ezta? Nik gaizki pasatzen nun, ze nik askotan entzuten nun hori, mantxurriano puta hoiek eta holako gauzak, beraiek guri baskorroak eta kaxeroak esaten ziguten, eta nik beti pentsatzen baina nire gurasoak ere hori dira. Eta mantxurriano, belarrimotx, nire gurasoen kuadrillan ere askotan entzuten nuen, euskal giro horretan hori guztia, eta orduan beti neukan barne gatazka bat nire baitan horren bueltan. Horrek eraman ninduen, nire
Mantxurriano jatorri hori, nire familiaren jatorri hori eskutatzera. Ze batetik euskal giroa mugitzen nintzen, eta etxetik ere abertzaletasun kontzientzia oso indartsua jaso nuen, baina bestetik, komilarteko etxaiak, Mantxurriano horiek ziren. Eta orduan, nik egoera horren aurrean, nik egin nuena izan zen, nire familiaren jatorri hori disimulatu eta nire baitan horrelako ezer etzegoela adieraztera eman. Hori zen nire helburua. Gaizki pasatzen duen ikastolan, adibidez, abizenak esan behar izaten zirenean, akizue, pelikula famosoan bezala, euskaldunek ze afizio duten, 8 abizen euskaldunak esateko, eta ni Ainhoa, Agirre, Mendizabal, Etxaniz, Korta, Izpurua, eta ni beti Jon Maia. Eta Maia hori, Maiaren azpian kamuflatzen nintzen, eta Labeja Maiaren txiste aparte, garai hartan ikusten genuena telebistan, bestea eramangarria zen, euskal abizen bat ematen zuelakoan edo, hortxe gelditzen nintzen, da bigarrena ez nuen inoiz esan nahi izaten, bigarrena da Soria, hirugarrena ere ez nuen inoiz esaten, Herrero, eta laugarrena ez dut esan, bizarra atera arte, igual, Valderrama. Valderramak emate zidan izugarrizko lotxa. Valderrama V handi batekin, eta luze-luzea, eta ez nuen inoiz esan nahi, bigarren abizena ez nuen esaten ja inoiz. Horregatik firmatu nuen gero Rio Mundo novela Jon Maia Soria. Lehenengo aldiz, Soriatarren historia delako liburuan dagoena, ia 25 urtera arte estali izan dudan historia. Olako momentutan lotxa sentitzen duen, Ika hitz egiten zidaten, Ika hitz egiten zuen jendeak bere artean, eta nik ez nekien Ika hitz egiten garai hartan, eta beti zuka erantzuten duen, da orduan sentitzen nintzen gutxiago bezala, sentitzen nuen balarragoan nintzela, sentitzen nuen azken finean ez neukala euskolabelik, ez neukala pedigririk, ezta? Hori izan nire goera, lotxa emate zidan nire amaren izenak, Eloisa, ez nuen inoiz esan nahi, lotxa emate zidan nire aitarenak gehiago, Leopoldo Maia, pentsatzen duen, nola da posible, ume jaio berri bati Leopoldo izena jartzea, bera baino luzeagoa dan izena, eta Leopoldo, txikitan Poldin, Zamorano, Poldin, kriston lotza emate zidaten nire gurasoen izenak, kristona emate zidaten. Eta olako egoerak, nungoa da zure ama, eta itziarkua, ez dakit nungoa, bestia, gero herrietan badakizue, familiaka doa gauza, tribuka, klanak dira, jeregitarrak, aizpuruatarrak, ez dakit zertarrak, eta gu lau ginen, Zumaian, eta etorkinak ginen, eta aldi berean baita ere, barne etorkinak, ez da? Barne etorkinena ere beste historia bada Euskal Herrian, azkenean. Orduan, nera manungoa zen, aita, ez nuen inoiz esan nahi, lotza emate zidan. Ze gainera nera ma estremeña izateaz gain, bere herriaren izena, Cabeza del Buey. Eta ez da posible beste izen bat eukitzea gaina, Cabeza del Buey emate zidan, kriston lotza emate zidan. Kriston lotza emate zidan, Cabeza del Buey. Eta hori dana tapatu egiten nun. Dana tapatu egiten nun. Bitartean, hori, gerra horietan, eta Mantxurriano, eta hola, nik hori ez nuen, ez nahi inor jakiterik ezer, nire Mantxurriano asunto horretaz. Orain,
ni garai hartan, karo, etzera konturatzen umetan, eta ni orain dela urte gutxi arte ez formulatu honela gauza, baina ze egoera, ez da, herri txiki batean umeak kulturalki bereiztuta egotea, ez da normala, ez da. Ez da Jerusalem edo ez da Irlanda, ez da kasu bera, bi komunidade hain enfrentatuak, baina bai normala ez dela, ez da. Eta hori, normala zen, garai hartan gure herrian. Bertso eskolan eman nuen izena, 11 urtekin ikastolan zaletu nintzen, bertsolaritza ordu bete ematen genuelako, lehendabiziko ikastola izan zen Euskal Herrian Zumaiakoa kasualidadez, eta horti zaletu nintzen. Bertso eskolek ziurtatu dute bertsolaritzaren transmisioa esaterako, Euskal Herrian, eta bertso eskolen sare horri esker, pixka bat visionarioak eta ausartak izan ziren persona jakin batzui esker, ni bezalako etorkin seme-alabak bertsotarako sarbidea izan dugu, ezta? Ordura arte ezinezkoa zena, ni inoiz bertso saio bat entzun gabe sartu nintzen bertso eskolan, ez zitzaizkidan bertsolaria gustatzen, ez zitzaidan interesatzen, niretzat ziren zar batzuk, kantatze zutena, inporta ez zitzaizkidan gauzetaz, ez da? Ez nuen kulturalki konpartitzen ezer, bertsolaritza horrekin etxetik ez nuen noski, inolako zaletasunik jaso, eta nire antzeko inorretze bilen bertsotan egia esan da. Orduan, ni hasi nintzen, gustatu zitzaidalako bertsoa, kantatzea, gauzak adieraztea, formato horretan. Baina bertsotan ere, saiatzen nintzen estaltzen nire jatorri hori. Nire jatorri mantxurria noa, eta ez nuen nahi inor jakiterik ezer. Nire lehenengo txapelketa, kasualidadez, orain dela 32 urte, Zumaian izan zen, 11 urterekin, eta eskola arteko txapelketa zen, eta Zumaian tokatu zitzaidan, eta zina beteta zegon, eta jarri zizkidaten 4 rima. 4 oinak bertsoa egiteko. Eta 4 oinak ziren etzi, etxi, erakutsi eta hautsi. Nik ikusi nuen papertxoan etzi eta etxi. Eta, joder, ez diferentzi dago hemen. Zer dau, bat badaki denbora kontua dela, ez nekien zertzen, iragana, etorkizuna, ez genituen erabiltzen, etzi ez genuen erabiltzen. Hori zen biharko pasata. Eta etxetik, eta nik erderaz pentsatzen nuen, eta zina beteta, 400 persona, eta ez nekin zer esan, eta esan nuen, etxera joateko esan zidaten etzi. Eta gero jetxin nintzenean, bukatzean, dena, baina zezan degi tontua iz, eta zezan dut, etxera joateko esan zidaten etzi, baina hori zezateekik, ez dakik zezateek, da ni eske nervioso neon, eta nire gaitasun linguistiko gabezi horiekin egin behar nituen bertsoak hasiera haietan, eta ez nuen onartu nahi gaitasun falta hori edo gazteleraz pentsatzen nula, eta hori dena, eta horri biltzen nintzen disimulatzen, eta holako momentutan gaizki pasatzen nuen, eta aguanta, eta hola, ez da. Bertso eskolako merienda batean, behin esan zidan batek, Jon, ekarrizak bautzila. Bautzila. Zerbait normala izango da, hemen egongo da, hola eskatu badiate, eta bertso eskolako merienda bazan, eta
nola galdetuko dut, zer dan baratxuria, nola galdetuko dut. Eta holako momentutan, egin behar nuna zen, trantzetik erten alnuen bezala, ekarrik, o komunea jun behar diat, o zolako zerroi, baina baratxuria, etxea, horiek, 14 urtekin ez dezu asko hitz egiten baratxuriei buruz, eta horiek etxeko hitzak dira, ajo. Nire etxean hori zan, ajo. Eta beti disimulatzen, beti egoten nintzen disimulatzen. Eta beti bueltaka asunto horri ez da, nire abizenak eta maia latinakin idazten hasi nintzen, Y-akin da berez, eta holako gauza ez dut aldatu, hola utzi nuen. Eta bertzotan jarraitu nuen, eta hola, behin etorri ziren gurasoak ni entzutera, klasifikatu nintzen 17 urtekin edo, Xenpelar saria errenterin, oraindik hitzetik hortzera eta etzegoen, eta orduan gazte txapelketa horiek ziren gure eskaparate nagusiak, eta finalera zailkatu nintzen, da hori niretzat kristona zen, nire evoluzio hortan, eta nire aita eta nire ama etorri ziren ni entzutera, ze haie beti egon dira nahiko harro nire ibilbide honetaz. Eta etorri ziren entzutera, gainera kotxerik ez daukatela, eta irabazi egin nun. Irabazi nun, eta hor neon, orain nahon bezala hemen eszenarioan, dana zorionak, eta prensa, eta bertsolariak, eta juradukoak, eta denak, eta ikusi nitu aita eta ama atzean, eta zai zeuden, dana juteko, eta nik ikusten duen bazeto zela alde batetik, eta nik beste aldera juten nintzen. Eta beste aldetik zeto zen, eta nik beste aldera, eta hola, toreatzen ibili nintzen, etxera junziran arte. Ez nien utzi zoriontzen. Izugarrizko lotxa emate zidan, espainolez hitz egitea txapela irabazita gero. Eta denek ikustea gurasoekin espainolez hitz egiten nuela. Kriston lotxa emate zidan. Orduan horako gauza itxusiak desente egin ditut. Eta nire obsesioa zen estaltzea, nire jatorria, eta hori nire izate kultural hori, ez da. Zeba, oso enfrentatuak ikusten dituelako bi kulturak. Nik umetan ere hori ezagutu nuen, naturaltasun osoz, harriak botatzen genizkiola elkarri, eta gero politikoki ere espainola gaiztua zirela, neukan buruan, ez da? Eta orduan, naiztan ere gurasoak saiatu ni euskalduna izan edin, nik horiten nun disimulatu. Horrela jarraitu nuen, eta 97an Euskal Herriko txapelketa zen, aurretik beste batean hartu nuen parte, baina kalean gelditu nintzen, ez dakit zer, Gipuzkoako txapelketa bat egon zen lehenago ere, eta kalean gelditu nintzen lehenengoan, eta orduan galdu nuen eskubidea Euskal Herriko txapelketan kantatzeko. Baina deitu zidan eguzkitzek, berak ez zeukala asmoria gehiago txapelketan kantatzeko, eta bazeki lan nintzela lehenengo suplentea, eta orduan aukera izango nuela txapelketa horretan parte hartzeko ni nahi banuen. Orduan hasi nintzen preparatzen topera, nire aukera zelako tren galdua berreskuratzeko, berrartzeko, eta tope entrenatzen ari nintzela, liburu bat irakurtzen ari nintzen, Bertolt Brechten poema antologia bat, eta hor ikusi nuen poema bat, eta poema horrek lagundu zidan ordura arteko nire egoera guzti horri buelta ematen. Poema horretan esaten zuen, gutxi gora bera, bere lurra, bere herria, bere auzoa, bere etxea utzi behar duen personak, bere gogoaren kontra, maite duen jendea, bere lagunak, bere familia, bere paisajea,
hori dena bere gogoaren kontra utzi behar duen persona, ez da bakarrik emigrante bat, desterratu bat ere bada. Ez duelako berak erabaki hori. Hori dena ustea, ez da? Eta kanpora joatea. Hori irakurri nuen, eta inoiz pentsatu ez nituen gauzak, pentsatzen hasi nintzen da, inoiz etorri ez zitzaizkidan galderak, etorri zitzaizkidan burura. Lehenengo aldiz galdetu nion nire buruari, eta zergatik utzi zuten ba nire aitak eta nire amak bere lurra. Ez nuen inoiz pentsatu horri buruz, eta 25 urte neuzkan. Ez nuen inoiz pentsatu hortaz. Eta nire abuelak eta nire abuelok, zergatik utzi zuten ba? Neri orain esaten diate utzi behar dudala hau, hemendik joan behar naizela, nire gogoaren kontra, hemendik joan behar naizela, nire alabak hartuta, eta nire familia hartuta, eta ni nahi gabe, hori gogorra litzateke niretzat, nire alabentzat, junin behar dugu, hemendik, ezin gera Euskal Herrian bizi, ez da. Ez nuen inoiz pentsatu zergatik utzi behar izan zuten bere lurra. Eta hortik etorri zitzaizkidan galdera gehiago. Eta zergatik Zamorano batek eta Estremeña batek erabakitzen dute 1975ean edo bere semea ikastolan matrikulatzea. Zergatik erabakitzen dute hauek ni euskalduna izatea. Ezta? Orduan ikastolak ez ziren gaur egungo proiektu konsolidatuak eta ospe honekoak, esan dezagun, euskaldun askok eta askok ez zituzten bialtzen bere seme-alabak ikastoletara, nahiago zuten beste eskola batzutara bidali, oraindik abentura bat zelako, ezta? Garai hartako ikastolak badakigu ze baldintzatan hasi ziren eta zeuden. Eta zergatik Zamorano batek eta Estremeña batek bidaltzen dituzte bere bisemeak euskal eskola batera. Ez nuen inoiz horretaz segundu bat ere pentsatu. Orduan hasten naiz baloratzen nire familiaren ibilbidea. Hasten naiz galdetzen eta hasten naiz enteratzen pixka bat. Eta konturatzen naiz nire abuelo, niretzat nire abuelo zena, normal, beste edozeinen aitona bezala, bere historia zeukala atzetik. Izan zela komunista, Albaceteko mendialdeko herri txiki batean, basoan, ehiztaria, hauntz zaintzailea, txerri zaintzailea, miserian bizi ziren familia horietako bat, senyorituen finketan, lanean, ehiztari furtiboa, eta Frankoren altxamendua egon zenean, bera listatu zen komunistekin, horri aurre egitera, republikaren alde, eta ez dakit izen bat jakingo zuen politikaz nire aitonak, baina miserian bizi diren persona asko bezala erabakitzen dute armak hartzea, ezta? Eta horri aurre egitea orduko gobernuaren defentsan. Eta emigrazioaren aurreko gerra garai hortan, linea del frente hortan, Albacetetik Extremadurara iristen da, eta han ezagutzen du gure abuela, eta han eskontzen da, zibiletik eskontzen da, 35ean. Eta gero gerra ostean, bere herrira bueltatzen da Extremaduratik, bere ama bisitatzera hiltzen ari zelako, eta atxilotua da. Ja, Frankoren tropek agintzen zutenean, Frankoren regimenak agintzen zuenean, eta kartzelean 7 urte pasa zituen, eta kartzeletik irten da jaio zen nire ama, bueltatu ziren Extremadurara, eta hango mehatxupean, bildurrez, familiako beste batzuk gure abuelaren anaia eta fusilatu zituzten, eta horrela, berriz ere miserian, lur guztiak ere kendu zizkieten, beste guztiei bezala, eta horrela, eta hola entzuten du, hor
en el norte, en las Vascongadas, lana dagola. Eta batzuk onduntza zetozela, eta horrela etortzen da bera ere ona. Pentsatu behar dugu, garai hartan, zer ziren distantzia horiek, eta ze urruti zeuden Extremadura eta Euskal Herria, ezta. Gaur egun, datozen herrietatik datozenak batzuk bederen gehiago jakingo dute lur honi buruz, alegia Espainiari buruz, garai hartan etortzen zirenak baino, ezta. Eta lehenbizi abuelo etorri zen, eta ondoren abuela eta nire ama eta beste 4 anai-arrebak. Horrela jarri ziren barrakoi batean bizitzen, eroritako baserri batean, Ezkio itsason, beste emigrante batzuk eta bezala, eta gero ja fabrika batek zeraz lotua, badakizuen nola egiten ziren auzo horiek, fabrikei lotutako auzo horiek, emigrante horientzako auzoak, eta horietako pixu batean jarri ziren bizitzen. Bakizuen nola esate zaien Poblado, Casas Baratas, Manchurria, Katanga, auzo horiek. Eta beti herriaren kanpokaldean, ez da, badazpada pixka bat aparte, jartze zituzten erdal poltsa horiek eta emigrante poltsa horiek urtetan eta urtetan iraundutenak. Egoera hortan etortzen dira, baina nire familiak Albacetetik eta Extremaduratik dakarren kontzientzia da, beraiek gerrako galtzailea direla, eta hemen ere gerrako galtzaileen panoramika berdina, soziologia berdina ikusten dute, eta hemen ere handik dakarten kontzientzia horri esker bat egiten dute hemen ere zapalduta dagoen kultura eta hizkuntza eta aukera politikoarekin. Modu desberdinetan joaten dira hurbiltzen hemengo egoerara. Horrela bakarrik ulertu dezaket nire amak eta nire aitak ni ikastolara sartu izana. Ni euskalduna izan nadin, ezta? Batetik hemen ikastola proiektu herritarrak, popularrak zirelako, herri mugimendutik sortuak, eta beraieiak giro horietan ibiltzen ziren, baina bestetik beraiek ekarri zutelako bere lurretik ja kontzientzia bat inkorporatua, ezta? Hemen giro horietara sartzeko bidea eman ziena. Hola ulertzen dut ni gaur egun euskalduna izatea eta euskalduna izateaz gain bertsolaria izatea. Alegia nire aurrekoek zeukaten beren herrietan ja zeukaten kontzientzia horri esker eta beraiek hartutako erabakiei esker, naiz ni euskalduna. Nere abuelo ona etorri beharrean Burdeosera, Bordelera joan izan balitz, lanera, ni hangoa izango nintzateke. Eta Zumarragan trenetik jetxi beharrean joan izan balitz, beste edozein geltokitara, nire bizitza beste bat izango litzateke. Alegia, zein kasuala den askotan gure bizitza eta ze gutxi den determinantea askotan non jaio zeran eta zer esanik ez, pedigriaren kontu hori guztia, ezta? Abizenak eta hori dena. Gaur egun hona datozen etorkinak, normalizatu gabeko hizkuntza bat duen herrialde batera baldin badatoz, eta ez badago beraien integrazio linguistikorako protokolo definitiborik, bateraturik eta estrategikorik, imaginatu zer egon zitekeen Frankon garaian, ditadura militarraren kontestuan Euskal Herrira etorri ziren haientzat. Hasteko txapuza arkitektoniko horietan edozein modutan antolatzen zituztenak herrialdeko kanpokaldetan normalean
herriko plazan edo kale nagusian bizitzeak zeukenean prestigio edo estatus sozial baten seinale zenean, ezta? Ez oraingo etxea eukitzea herritik kanpora eta zelaia artean eta bar, ez horri burla egite zitzaionean, baserritarrei burla eta iraina egiten zitzaienean, herrira jaisten zirenean, ezta? Bueno, auzo geto hoietan, oraindik kasu askotan mantentzen direna bizi behar izan dute, saiatzen naiz desmontatzen beraiekiko begirada hori, kulturari gabeko jendea dela, ez kultura badute, beraien kultura hain zuzen ere, beraien herrietakoak, kasu askotan zapaldua baita ere, herri kanpokaletan ikusi ditugun, urtetan ikusi ditugun txabola horiek denak, olako uralitakin eta edozein modutan egindako txabola horiek, ez da beraiek direlako zera batzuk, ez da pordiosero batzuk, baizik eta beraiek ere nekazal eremutatik zetorren jendea zelako, bere herrietatik, gune ez industrialetatik, lurrarekin kontaktu hori eta animaliekin kontaktu hori behar zutenak, umetatik horrela bizi izan zirelako, jartzen zituzten bere txabolak hemen lau oiloekin, baratza txiki batekin, katua, txakurra, konejuak, hola zeukan gure abuelok ere, Zumarraga, kanpokalde horretan, gure abuela joatezan astero azokara, meloneroa bere herri ingurukoa zelako, haiekin hitz egiteko, bere haien herriko zapore eta usainen bila, hango sandiak, haragi adobatuak, hango patata txorixo horiek, azeituna matxakadak, emigranteok kanpoan bilatzen dituzten beraien herriekiko lotura txiki horiek eta nostalgiak eramaten dituen lotura txiki horien bilaketa hortan, ez da? Saiatzen nahi solako gauzak esplikatzen eta begirada bat empatikoa eraikitzen euskaldunengandik jende horrekiko. Iruditzen zait, ez degula analisi historiko zuzen bat egin, oraindik garai horri buruz, gatazka politiko bat izan dugu, tartean nun abertzaleen helburuak eta interesek txoke egin duten abertzale ez diren helburu eta interesekin, eta horrek ere ez du lagundu bat ere bi komunitate kulturalen arteko egoera linguistiko eta elkarbizitza normalizatu baten alde, ez du bat ere lagundu. Askotan entzun izan dut, 40 urte hemen eta ez du euskeraz hitz bat ikasi. Gainera igual azentoa dauka. Estremeña edo andaluz azentoa dauka oraindik. Eta niretzat ez dago ezer ezinezkoagorik nire abuela euskeraz imaginatzea baino. Ez ezin dut imaginatu. Gernika kultural horren hondakinetara etorri zena 40 urtekin, kartoizko maleta hoiekin eta 5 seme-alabekin, euskaldunei burla egiten zitzaienean bere lurrean, persegitua zenean eta gainera gerra bat galduta etorri zeranean matxakatuaren egoera psikologikoan dena galduta, ez da? Ez zait gustatzen justifikatzea inorren jarrera euskerarekiko ikasi ez izana, ez da? Ez zait gustatzen justifikatzea, baina bai gustatzen zaidala begirada empatikoa eraikitzea, ez da? Alegia, jende horrek izan zituen zailtasunak hemengo integraziorako berezko zailtasunez gain, gaur egungo emigranteak dauzkan berezko zailtasun vital guztiez gain, ditadura militar batek eta gerrako galtzaile izateak ematen dizkizun zailtasunak, ez da, nun
oraindik ere euskerazko irakaskuntza bat ere ez zegoen eraikia iaia, ezta. Orduan, gustatzen zait begirada hori behintzat eskaintzea eta jendeak beste ulerkortasun bat izatea. Hoietako askok ez dute euskeraz ikasi, baina gu haien biloa garenak, gaur egun euskeraz egiten dugu askok eta askok. Eta euskaraz zero gunean egon den hainbat leku, hiri, herri eta auzotan, beraiek izan dira euskeraz ikasi dutenak eta euskara berreskuratu dutenak, euskara galduta zegoen hainbat eremutan, ezta? 0-tik 110-ra, 0-tik 118-ra, 0-tik 130-ra, olako igoera eta bilakaera izan duten lekutan, euskal hiztunek beraiek izan dira protagonistak, ezta? Nere amak ere ez du euskeraz ikasi, saiatu da eta ez du ikasi, baina nik eta nera nahiak gure artean den euskeraz egiten dugu umetatik. Horregatik, etorkin guzti horiek ere euskeraren ekosistemaren parte dira, eta beraiei esker ere egin daiteke Euskal Herriaren berreuskalduntzea, ezta? Askotan gatazka politikoaren distorsioz ere exigitu diogu jende horri bere identidadeaz renegatu dezan, eta bere kulturaz renegatu dezan. Eta beti ikusi izan ditugu gaizki beraien etxe regional horiek, Mantxurriano zulo horiek, inoiz pote bat hartu ez degunak, eta gure auzotan inoiz pasa ez ditugun ezi horiek, ezta? Lehenengo aldiz jun nintzenean Andoainera kilometroak antolatuta, gauza berezi eta pionero bezala Casa de Extremaduran hitzaldi bat ematean nik. Eta etorri ziren 150 persona edo, eta 100 bat euskaldunak izango ziren, eta denek esate zuten ez zirela inoiz sartu horra. Ez horra bakarrik auzo hortara ere. Ez zirela inoiz joan. Eta han guzti honetaz hitz egin genunean, ze guzti hau tabu izan da, horrela hitz egiteko garaian behintzat, ezta? Jendea negarra egitezun. Negarra egitezun, inoiz ez dutelako entzun beraiekiko diskurso bat era horretan, ezta? Inoiz ez zitzaien tokatu olako gauzak entzutea, beraien esperientziaren rekonozimiento bat eukitzea. Eta ordutik 8 bat urte daramatzat. Etxe regional horiekin elkarlanean eta tarteka hitzaldiak ematen eta kantatzera ere jute gera, orain Casa de Extremaduratara itzultzaileekin eta hola. Eta beti entzun ditut ezkerroneko hitzak jende horrengandik Euskal Herriarekiko. Dene nahi dizute kontatu bere kasua eta bere lagun honena zela hemengo baserritar bat, edo dene nahi dizute zerbait esan olakoa, eta denek ezkerroneko hitzak azkenean bizitza berri bat hasi ahal izan dutelako lur honetan, eta beraien bilobak denek dakitelako euskeraz, ezta? Horregatik uste dut jende hori euskararen ekosistemaren parte dela neurri handi batean, eta garai horren irakurketa eta begirada historikoak berraztertu egin behar genukela, eta jende horrekiko hurbilpen eta zubigintza bat behar degula. Askoz errezagoa da gaur egungo emigrazioa tratatzea, garai hartakoa baino. Garai hartakoa tratatu gabe gelditu da, hor gelditu da, kiste bat bezala. Eta sortu diren harreman asko izan dira personalak, eta maitasunari esker, eta nahastu gera, eta orain normalagoa da, Nerea Fernandez Mendizabal umeak egotea, ezta? Gure artean nahastea, hori normala da, baina hori ez da meritu bat.
instituzioena edo ez dakiz zerrena, ez da. Hori da elkar bizitzan gertatu diren kasuak. Baina estrukturalki bi mundu gera oraindik, ez da. Eta hori zifretan ikusi besterik ez dago, eta gure kultur industriaren egoeran ikusi besterik ez dago. Garai batean euskal musika taldeek debate hori egon zenean estatura nahi dugu irten eta igual gazteleraz kantatzen hasiko gara kanpora erten alizateko eta hor egon ziren urte batzuk, ez da. Eta ni beti pentsatzen da, estatua hemen barruan dago. Hemen dago merkatu hori. Iritsi ez geranak, euskal liburuak, euskal diskoak, euskal ikuskizunak, euskal antzerkia, hemen dago hori. Ikutu gabe dago. Hemen dauden milioi tardi persona. Ez daukatenak zubi bat euskal kulturara. Ez dutena konsumitzen euskal kultura, ez dutena ezagutzen, ez direla enteratzen hemengo idazle handienaren azken liburuaz, edo hemengo musika talde handienaren azken diskoaz. Ez dutena entzun ere egin horri buruz. Hemen daude, zure portalean daude. Ezta? Hor dago gure erronka, ezta? Eta horretarako lehenengo pausoa izan beharko du elkar ezagutzen hastea. Eta jende horrekiko beste begirada batez. Eta zergatik gu daukagu beharra. Askotan pentsatzen dugu, gu matxakatuak, persegituak, zapalduak izateaz gain, gu luzatu behar diegu eskua. Kultura handiko jende horri. Gu txiki matxakatuak izanik, ez da? Baina ezke gu daukagu beharra. Gu daukagu beharra. Beraiek ez dute gure behar berdina. Gu gera txikiak, gu gera gutxituak, gu gera gutxi, gure lurrean. Guk lortu behar dugu. Jende berria, hiztun berriak, euskal industriaren merkatu handitzea, gu lortu behar dugu. Gu daukagu necesidade vital bat, horrena. Gu daukagu oraingo etorkinak euskerara eta euskal kulturara integratzeko beharra. Horiek guztiak kanpo gelditzen ari dira. Lehen gertatu zen bezala. Eta orain ez daukagu konflikto politikorik Senegalekin, Ekuadorrekin eta Romaniarekin. Ez daukagu. Baina jarraitzen dugu antzeko akatsak egiten ere. Eta mesfidantzak eta klitxeak eta perjuizioak. Eta gu daukagu beharra, ez da? Horregaitik uste dut, naiz gu gure lurrean egon eta naiz gu euskal hiztunak izan bertako ama hizkuntzako hiztunak izan, guk eduki behar dugula ingenioa eta jarrera empatikoa lehengo eta oraingo etorkinekiko. Nire ustez hizkuntza kokatu behar da etorkinen politikaren integrazio politika guztien erdigunean. Euskera, hizkuntza ez, euskera. Ze euskerak ematen dizu, gaztelerak ematen ez dizkizun gauza asko. Gaztelera ez dizu sarbide bat ematen zuzenki komunitate kultural batera. Euskeraren komunitate kulturala eta euskeraren soziologia askoz definituagoa da erdalduna baino. Erdaldunean beste dena da. Euskal kultura gu gara. Eta euskal komunitateak gu gara. Eta etorkin bati euskerak ematen dio sarbide zuzena talde soziologiko konkretu batera. Eta gainera plus bat bezala baloratzen zaio. Euskera ikasi izana. Gaztelera ikasi izana inorri ez zaio baloratzen. Normala da. Euskera ikasten duen etorkinak plus bat hartzen du. Eta baloratu egiten zaio. Eta hasten da parte hartzen euskaldunen komunitate konkretu horretan. Niretzat euskera da integraziorako aterik zuzenena. Eta beste edozein gauza baino. Egiten ditugu gastronomikoki hango janariak hemengoak egin behar dira. Elkar ezagutzeko aitzakia dira. Baina euskerak emango dio bide zuzena integraziorako. Askoz gehiago ez daukagu eskaintzeko. Baina ez da gutxi. Integrazioa.
komunidade konkretu batera integrazioa. Bestela funtzionalki oso gutxi daukagu eskaintzeko. Baina hori beste gai da. Zenbateraino dan funtzionala gure hizkuntza. Horri buruz ere esango nituzke gauza batzuk, baina igual gero eukiko dugu aukera esateko. Hori da, nire esperientziatik eta entzun eta ikusi ahal izan dudanagatik, atera ditudan konklusioak. Lehengo etorkinekiko begirada hori, gure bi komunitate kultural da politikoen arteko berrikuspen bat eta zubi lan bat, eta hoiek irabazi beharra, gure jarrerak aldatuz, elkar ezagutuz, hortik hasten da dena, eta oraingo etorkinekiko ere euskera zentralidadean jartzea, eta aurrekoekin izan genituen akats berdinak, mesfidantza, klitxe, estereotipo eta beldur horiek, ez ezagutzeak sortzen duen beldurra, azken finean, ez ja gatazka politiko badaukazula, ez ezagunak ematen dizun beldurra, ezagutza zuzenaren bidez gainditzea. Ez dut uste gure herriaren elkarbizitza konponduko denik hori egiteke baldin badago oso luzaroan. Ezin dezu pentsatu akordio bat lortzea euskal presoak Euskal Herria etortzeko, edo parte hartze bat, erabakitze eskubidean, referendum balizko batean, inoiz agurtu ere egin ez dezun jende horren aldetik. Ezin dezu pentsatu zure urtebetetze festara gonbidatu dezula persona bat, inoiz kalean agurtu ez dezuna, eta gainera pentsatu zure urtebetetze festara etorriko dela. Eta etortzen ez bada, zerratu, ezta? Hori gertatuko zaigu, hainbat gauzetan, hori gertatzen ari zaigu, hainbat gauzetan. Eta hori da konpondu beharko dena, hori da nire iritzia, eta saiatzen naiz horretan lan egiten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon.